Kaixo eta ongietorri Hiribaratzea saiora. Bagatoz berriro ere, baratzaren inguruko kontu ezberdinekin, gomendio ezberdinekin eta berri ezberdinekin. Gaurkoan ere hori eginen dugu, hori baita gure helburua. Hasteko, Xatur Larraldek Adaskan daukaten ekimen berezi baten berri emanen digu. Baratze bat nola landu ikasi nahi ezkero, beraiek eskaintzen dute aukera hori. Ondoren, bidaurretara joanen gara eta Mikel Etxegarairekin zaingorriak jasoko ditugu. Edo Ferminek eta Mikelek esaten duten bezala, azenarioak jasoko ditugu. Eta baita probatu ere. Ondoren, Mikel Baztan ingurumen teknikariarekin, barazkigintza ekologikoaren inguruan arituko gara. Barazkigintza ekologikoa egin ahal izateko oinarrizko pausuak erakutsiko dizkigu Mikelek. Eta azkenik, baratzeko pikuak atalean, Inigo Segurolak, eltxoak eta intsektuak nola usatu erakutsiko digu. Horretarako, landare berezi batzuren usaina erabiliko dugu. Entzun bere gomendioak. Ikusi duzuen bezala, gaurko programa ere bai, edukiz Josea dator. Beraz, hastera goaz. Xatur, Adaskan gauza asko, baina hemen gauden espazio hau zertarako erabiltzen duzue konkretuki? Bueno, espazio erabiltzen duguna da jendeari erakusteko nola egin baratze bat. Bai? Orduan erakusten diogu, pues, dena. Hasi zerotik, lurra mugitzetik, nola landatu behar duen, ze landare mota jarri behar dituen, ze lekuetan, eta bar. Eta dena, oinarriturikan, pues, nekazaritza organikoaren baitan edo oinarritua nekazaritza organikoa, zen kimiko ez da ezer ibiltzen. Bale, suposatzen dut, onera datorren jendea, gehien bat hiritarra izanen dela, bai? Hirian bizi den, asfaltoan bizi den jende hori, eta lurrarekin harremanetan duen, bueno, lurrarekin daukan lehenengo harremana hau da, baratze baterako. Eta hemen mundu bat irikiko zaie. Zerotik hasiko dira hemen? Bai, bai. Honat etortzen ikaslea, bueno, pues, nahi duna, ez daki, ezer, eta gainera hori nahi dugu. Esan guk nahi duguna da zerotikan hasi. Dakiena askoetan oztopo besterik ez da. Claro. Eta orduan guk nahi duguna da gainera, pues hori, errepikatu behar du kursua, hori ona da. Bai. Kurtsoa zenbateko iraupena dauka, kurtsoak? Urte bat, esan nahi. Bueno, udaberria izaten da gehien batean, hasi martxutikan eta abendua bitartez, claro, neguko baratza egitea zaila da, esan nahi. Egin leike, baina, bueno, ez da emankorra, eta beste aldetikan ikusi ikan, bueno, etortzen den jendea ikastera datorrela eta ilusio hori ez mozteko, pues, erabiltzen ditugu gure metodo pedagogikoak. Bueno, parrezka zaude. Gauza bat, onera etorri aurretik, lurrera etorri aurretik, suposatzen dut teoria pixka bat ere jaso beharko duela onera etortzen denak, ez? Arituko denak. Bai, bueno, onera etortzen denak, nola, zerotik esan dugun, eta orduan hasitzen gara, pues, erakusten poliki-poliki kurso teoriko batzuk, eta hura praktikan jartzen dugu. Lehenbiziko, bueno, zenbat ordu izaten dira, ez dugu ere jendea erotzen gauza horietan, baina nahi duguna da denak kontzeptu berdinakin egitea baratze. Orduan, metodo organikoa, bueno, jakin, ez oinarrizkoa dena da, guretzat lurra gauz bizi bat eta bizi hori nola mantenitu eta ez kimikoa, baizik hori. Eta hori konprenirazi eta gero bez horren baitan gero sartzen diogu ura beharrak, ze landare motak eta poliki-poliki egiten duguna da, erakutsi edo atera bere muina guztiek baratza bat ateratzeko. Eta hemen ikasten duenakin, hemen, por supuesto, guk erakusten diogu etxera eramanen du ordain bezala berdura guztia. Jasotzen du beria, orduan. Bai. Eta egiten duguna da, bere parcela hortan, egiten dugu, haren eraberan egiten dugu, planifikatzen dugu, erakusten dugu planifikatzen. Ez dugu gustatzen bat zaizu, letxuga asko, eta nahi duzu astero 3 letxuga jan, nik erakutsiko ez nola egin bat dugun, hori, edo tomate gustatzen zaizu. Horren baitan dago
antolaketa. Hori ere okutsi beharko diegu baratze zain askori, zen 50 jartze dituzte, Hori eta gero nor jate ditu guzti horiek. Edo pasatzen dire batzuek, eta Hori da. Eta orduan, gero beste gauza da ere, erakustea berdura bere momentu berezian egitea. Ez dakit, adibidez, letxuga berak ez, jendeak buru hundi batzuk eginarazten dizkio, eta dena ura da, eta gogortu da. Orduan, erakutsi jaten gauza ona bere puntuan, eta hori ere oso importante da. Esan duzu, bakoitzaren beharretara egokitzen duzuela beraien baratze hori, ez? Erakusten diezula horrela antolatzen edo. Hemen ikusten dena da, beste baratze batzutan ikusten ez dena. Zaintzuriak bezala tapatua. Sarea. Zer da hori? Bueno, hori jartzen diguna da, hori ere da, ez da metodo pedagogikoa, ez da oso edozinik esan luke, hori ez da oso organikoa eta bar. Bueno, guk egiten duguna da nola den persona onat etortzen direnak ez dakiten zer den belartxarra bat, eta, bueno, eremu goti batean, azte mazte da belartxarrak kentzen eta bar, igual aspertuko da. Horren egiten duguna da, maila hauek bereziak dire, uzten dutenak ura, uri gotatzen ura bera pasatzea, baino ez du uzten beti gora egitea evaporatzea. Horrek zer egiten du, ziklo itxi bat egiten dugu eta oso ur gutxiekin mantenitzen dugu. Era berean, ez dute belartxarrarikan. Orduan, gutxienez, motivazioa ere hor dago. Horien lehik, lastoakin edo abar, baina, lehenbiziko nola lagundu behar zaio, hori gero bere etxean egiteko edo berak aurrerako nahi baldin baduen, baina denak jartzen dira hauetara, zeratik oso komodo dakoz. Hemen ikusten dugu lur sail bakoitza, suposatzen dut, famili edo pertsona ezberdin batena izanen dela, bakoitzak berea dauka hemen, ez? Jarraipena egiten diezu ezuek ere bai? Bai. Guk egunero, gero, pentsa, adibidez, orain beroa dago, segun ze bitxoak ateratzen diren, ze xomorro motak, eragiten duna da, ze temperatura dauzkatzun, ez da berdin euriakin, edo uda bat etortzen bat zaigu oso humedua. Horren, bakoitzak, hortik datoz, bai eritasunak eta bai baita plagak, ez? Horren erakusten dugu, kontuz, batorrela zorria, dibidez, eta bazen nola egin mardu antolatu eta barretu. Orduan hori ere erakusten diogu, eta erakusten diogu, gainean gaude egunero. Gaude bi tekniko, eta egunero pasatzen gara baratza guztietik. Ikusteko... Suspensoak hartzen dituzu ere bai? Ez. Suspensoa ez da. Hemen denak aprobatu. Denak aprobatzen dute, baina gehien batean ikusten dena da ere zer arreta daukaten eta zen noraino ailegatzen zaioten. Hemen ikusten dena da, adibidez, beti da tomatea da, olimpiadatako txapela. Norka hundigu atera. Baina, eramaten dute letxugak, porruak, tipulak, zanahorik, denetatik. Nik, adibidez, holko eremu bat antolatzeko, badira ere partzela erdiek eramaten dutenak. Ez persona bat baldin bada, erdi eramaten du. Orduan da, bakoitzak zer behar duen, eta gero berez, behar berdurena bakarrik ez, bezikan sigikoa, bezikan jende honiz badago, denari pasatzen zion bezala, gure lanetan gaude erdi erotuak, eta hemen ikusten da, eta irudu, arrasleko 8etan ja freskatzen duelegan, konzentrazioko kanpo bat irudu, eta solasean, eta gero ez, badago giro polita dago. Jarri beharko duzu gero barbakoan bat edo. Beti esaten diate errepikatzen ari diren kursu, errepikatzen dutenak egin bat. Jarri behar dugula barbakoa. Nik esatio, baina barbakoa berdurak parrillan egiteko. Baina haiek nahi dute txistorra jartzen. Eta ardoa. Xatur, eta beste kontu bat. Hemen, behin aprobatu daukatenak, errepikatzen ez dutenak ez, beraien lur sorotan eta aritzen direnak, esanen dute, ostras, han zerreza ematen zuen, han Xatur eta teknikariak eta bagenitun, hemen bakarrik nago. Hor, jarraitzen du harremana eta hau etzaita... Bai. Bueno, jendea, urte batez, ja, oinarrizko gauzak badazkienak, eta bere etxean daukalakoz jarrintxo bat, edo ere buizko bat, eta egiten dut, eta etortzen da, bai, jendea hemen, segor pasatu dira guk daramazkigu historio honekin 5-6 urte, eta 1 persona pasatu dira. Normalean, biztanle
gaur betan zenbat parzelan, 30 bat parzela ibiltzen dire gutxi gora bera. Batzuk dira partzela erdia, baina ez, gero beti badago erramena eta edozin duda, eta gure telefonoak eta dauzkate, eta gero ez, hor gure salmenta egiten duen leku urtean, daukate, zeren, landare hauek eta denak hau egiten dute han hartu, eta han daukate irikia kontu bat, eta hortikan egiten dugu, orduan dena bakite prozesu guzti, ez problemarik. Etxean bezala daude. Bai. Eta gero ere irakusten dioguna da, ez diogu zer tapatzen bezikan, adibidez, batek nahi duela, nik zeraki, tomate bat berak azitikan, ikasten ari den bateri hori ez digu errezten, lasai, irakusten dugu gauza arraxakin, baina biharren urtean doble biltzen delikan, ja hasitzen dire germinazioak egiten, guztien dugu gure inbernaroetan bere lekutxoa, hori bai, ahi dire arduradun eta puntu. Baina, prozeso guztia. Beti prozeso zailan hori da, azitikan landaretxoa ateratzea. Baina ez, eta gero ez, bakizu, hau ez dakit, nire osabaren landarea edo azia, ez dakit ez. Berreskuratzeko. Berreskuratzeko eta, hor saltza pixko bat egiteko. Hemen erakutsi, lagunak egin dena, orduan. Adaskan eskaintza guztia dukatzu, psikologia, psikiatrak, horitxek falta ditu, baina landarekin erakusten dugu, relajatzen. Bai, gero oso polita izaten. Goizetan, goizeko 6:00 entortzen bazar. Enaiz etorriko goizeko 6:00 xatur? Nire ikusten dut. Estimatzea izut gonbitea, bello. Bai, eta gero ez, jendea etortzen dena, da profesionalak horitzetan, lan gorra duzkaten, gerente bat, edo enfermera bat, edo hemen, baina hau pixkoat eskapada bezala daukatena. Esaten da, ez da, baratzak baduela, zuk esan duzun psikologia horretatik eta lasaitzeko eta zure buruarekin konektatzeko, naturarekin. Bai, eta gehi ematen lurrak erantzuten du. Bale badakizu nola erabili hori da denak bezala. Orduan, askotan lurrarena, ez dakit, mitifikatu da eta ez dakit beste modu batera egin da, zeratik nekazaritza jendeari janaria emateko produktibitatea sartu. Hau ez gara produktibitatea, baizik hau da, lasai egiteko gauzak eta ikusteko nola zitzen diren eta zeharatuzo gauzkaten eta jakiteko ere aitzurrak ez daukala entxuferik. Hori da, gaur egun oso garrantzitsua. Eta gero badire bikoteak daukatenak bere umeak erakusteko noni datorren hori eta etortzen dire eta bakizu gaztetan normalde bezala zizu jolarik, baina ez etortzen da. Badago gero eta kontzientzia gehiago, ez da? Bai. Da modu bat erakusteko hori zen pixko bat atera genuna horren dela bostuta, krisisak beti imaginazioa mugitzen dizu, baina hori izan du da, eta badu bere erantzuna, eta gehien batean ere askotan igual topikoakin igual sartzen za behar ez den lekutan, eta hau da aurre prestakizun bat bezala, eta entzun, bai, gustatzen zait, orduan, bira, ja hartzen alduzu nahi zuen eremua edo nahi duzuna, hori da, pixko bat. Pentsatuko du datorren kurtsoan, izena eman edo ez? Bizi balen bagera edo. Jo, Xatur, mila esker, Adaskako zuen ekimen zoragarri hau. Gaur ez dugu ezer landatu, guk atal honetan normalean landatu egiten dugu, baina landatzeko aukera badugula erakutsi diguzu. Eskerrik asko, Xatur. Sorry. Bueno, pues. Mikel, hau denez dugu jasoko gaur ez? Bueno, ez. Ja berandu da, Bakarrik erakutsi jazu, zer da jasoko duguna? Azenarioa. Azenarioa? Bueno, nik zaingorria dituko diot, bale? Zeme. Hala, hitz diferenteak egiten dire. Hori da. Azenarioa, zaingorria jasoko dugu. Bai. Jasotzeko dago ja, ez? Bai. Ez dena, baina bai, badire tarteak, bai. Nola berezi dezakegu zein bai zein ez? Bueno, hori ikusten dugu pixka txikixo. Bai, normalean hori aldeetan dagoena beti hotzak gehiago ematen dira. Eta orduan txikiagoak elitzen dira, baina, ateratzen dena bainean hau, handia dagoena, txikia dagoena handituko da. Orduan, Hemen ikusten dugu distantzi bat, Mikel? Bai. Berez 30 zentimetrorekin nahikoa da. Guk egin duguna da,
60 eman, Bai. batez ere onddoetarako aireazio gehiago egoteko, izurriteak agian aireazio gehiago egotean ez dira hainen gustura egoten. Bale. Ze haizea ematen dio, beroa gehiago egiten du. Orduan hobe da. Bai, Tarte gehiago uztea. egin duguna da, izan da proba bat, aurten lehendabiziko urtea egiten duguna 60 zentimetrotan. Bai. Baina egin genuena, izan zen 30 zentimetro horietan, beste fila bat jarri, rabanitoekin. Baina rabanitoa ja jaso ditugu, garbitu dugu ilara, orduan, bueno, ikusten da, badaukala espazio nahikoa. Ohitura handia dago, ezta? Zerbait egiten den lekuan edo landatzen den lekuan, probestea gelditzen diren espazio horiek. Bai. Azkenean, Azkar jasoko duzun zerbaitekin. hori da, bai. Izan barra duzu burutan zer landatzen ari zaren, zer egiten ari zaren. Ze pasatu etxean adibidez, pasatu zaigu, ez nahi, baina osabarekin, egidez, baben eta letxugen artekoa, igual letxugak berandu egi jarri. Eta orduan letxuga horiek kendu behar dira bestela ezin jaso. Ez, aldrebez, letxugak ez ziren egin. Txiki-txikiak eta itzalean luxatu egin ziren. Eta, hori, esperientzia balio duena zuei ongi atera zaizue. Bai. Rabanitoak adibidez, zaingorrien tartean, azenarien tartean jarri ditzakegu. Orduan, hasiko gara biltzen, guk sardearekin egiten dugu. Sardearekin? Bai. Epa, ni dena jotzen dut. Eta distantzi batera, bestela hautsiko genuke... Bai, xuxen sartu, bera. Eta aterako dira, txak. Aixen, ingo du pixka gehiago. Ero zuek eramaiko duzu ez? Jaren txuzue, zuek. Hombre, horrela esan da, bortxatzen man nauzu, bai, hemen ditugu. Bai, bortxatuko zaitu. Bale. Eta hola xe. Honekin zerbait egin daiteke? Ostoekin ez. Ostoekin? Nik entzunda dut pixka bat toksikoak, indigestioa bai sortzen duela. Entzuna dut, ez dakit egia den. Ez dakizu, baina bueno. Antzekotasun asko dauka perresiarekin, orduan. Ja, horregatik. Ni pentsatu nuen, perresiarekin. Bai, polita da. Bai. Barkatu moztu indizu, perresilarena. Oso polita da. Eta hori, perresiaren antzekoa denez, ni pentsatzen nuen ere agian sukaldatu egingo zela, eta ez. Esan zidaten toksiko puntua bat zukala. Ez gara medikura joan beharko, baina bai, egian sofan egongo gara hor pixka tripako minakin. Eta hola xen behin... Zaingorri hauek ez dira poltsetan etortzen direna. Ez, borobi horiek hola... Ez, baina hauek beste kalidade bat, Bai, beste kalidade bat. Ingo dugu, proba. Oso ona dago. Mikel, bertxoak atea barrizkizutela, seguro! Gero esateko, jaten dudan duzudan jaten, hemen dago... Bai, nik esanen dut baietz, Mikelek jaten dula. Baratzeko abintzat bai. Eta hoxe, behin sardea sartuzkero, bakarrik ateratzen dira. Lurra guztintxoa denez, oso gogorra da, eta sardearekin sartu behar dugu. Harinago den lurretan edo are puntua gehiago edo lur beltzetan adibidez oso erraz ateratzen da. Igual Euskal Herriko iparraldean nahiko beltza dira lurrak eta hor agian ez da sardea erabili behar. Baina guk ateratzen dugu. Eta egin ez dira eginen ere berdin orduan, edo bai? Ez, hau nik uste dut adibidez tomatea baratzeko erregai da. Nik esan nuke hau erregina. Bai, Bai, oso asko kostatzen du ateratzea, batez ere ereiten duzun lehendabiziko momentuan bai oso fina dela ostoa eta ibili behar zara ez lupakin, baina lau hankatan eta hori, ongi begiratu zer den azenaria eta zer belarra. Ez da erreza, ba? Ez. Gure erregina. Bai, denbora asko tarratzen du eta bixe, behin... Kozeitxura. Bai, behin horrela izango nuke, berri ere goma. Goma, xorta egin. Eta pelukerian bezala, taka, moñito. Listo. Zen oso polita. Bai, gero, adibidez uran ere garbitu, edo mangerarekin. Garbitu gabe ere zu jaten baduzu, zertako? Ez, uretan garbitu eta hobe. Bai, errexena mangerarekin ematea. Baina, mangera ez izan ezkero, zepillo batekin edo pixka bat garbitu. Eta listo, prest. Eta listo.
Jo, zaingorriak. Bai, lan guzti eta gero, jatera. Hombre, plazerra da, baratzak ematen digun plazerra, dena triparadoa. Bai, eta goxua. Eskerrik asko, Mikel. Bai, ez da duze. Gaurkoan zaingorriak. Bai, hoxe. Azenari bak. Azenari bak, azenari bak. Mikel, hiri baratzea saioan izan zintugun, Lorenea aurkeztu zenigun, eta gaur hitz eginen diguzu barazkigintza ekologikoari buruz, bai? Ba, bai. Gure aditu ere bihurtuko zara saio honetan? Bueno, saietuko gara. Venga, zer daukagu ikasteko barazkigintzari? Lehenbiziko lurraren emankortasuna zaindu behar dugu. Eta horretarako elikatu ere. Eta nola elikatu? Ba, ekoiztu dezakegu gure ongarri propioa, gure komposta, inguruan dauzkagun material vegetalekin. Demagun hemen, adibidez dauzkagu ostoak, inguruko zuhaitzen ostoak eta adarfinak, eta badugu baita ere baratzaren beste vegetalen aztarnak eta puskak. Egiten da ongi nahastu, parte lehorra eta freskoa kopuru berdinetan izateko, noizean behin ureztatu, eta bukatzeko Ezetasuna eman behar zaio orduan, guzti horri? Bai, normalean prozesua martxan jartzeko. Ureztatzen orduan. Hori da. Eta prozesuaren bukaeran lortzen dugu elikagai gisa konpost oso aberatsa, eta hemen dago lurrak eta landareak behar duen guztia ongi izateko. Osa, gure baratzetako urrea. Hori da, bai, benetan bai. Gero oparoa izan dadin, oinarrizko lurra edo konposta kasu honetan oso garrantzitsua da. Oso, oreka eta emankortasuna emango dio. Gainera, guk sortzen duguna. Baietz, errez eta merke. Bale, behin konposta izanik, zen izan elitzateke? Bota behar dugu, neurrian, normalean botatzen da kilo bat metro bakoitzean urtero, egiten badugu nahasteko. Baita ere, erabili dezakegu, nolabait geruza bat osatzeko, koltsa bat bezala, manta bat bezala, eta hori izango zen metro bakoitzean gian 3 kilo, 4 kilo estaltzeko. Eta ikusi dezakegu gero urrengo prozesua zein izan elitzateken? Zer gertatzen den lurrean, konposta eta lurrean artean nor dago hor baita ere guretzat lan egiten. Norbait dago? Bai, orain ikusiko dugu. Deskubrituko dugu, esaiazu non? Oso ongi, guazen. Bale. Mikel, esan diazu lagun batzuk anitula hemen lanean ez dut inor ikusten, Bai, begira hemen nor dagoen, zizareak, gure lagunak, bai, gure lurrari emankortasuna emateko konposta, baina baita ere konpostak egiten du zizareen presentzia bermatzea. Zizareak baita ere erresten dute landarei elikagaia eta emankortasuna. Baina zer da konkretuki zizareak egiten duena ba? Egiten dute ongarri edo material vegetala jan, eta haien gorotzeekin landareak elikatzen dira. Ai ba, ze misterio. Eta da kriston emankortasuna ematen duena. Osea, langile fina ditugu, zizareak. Benetan baiet, beti lan egiten, eta ematen badiegu baldintza honak izango dira emankortasuna ematen. Bueno, orduan hobetu dugu, gure oinarria, ezta? Barazkigintza ekologiko bat izateko... Badugu lurra oso indartsu, oso emankorra, baina baita ere gorde behar dugu klimatik defendatzeko eta baita ere hezetasuna mantentzeko. Eta horretarako baita ere material vegetala erabiltzen dugu eta kasu honetan da egur zehetua. Eta badugu? Egur zehetua egiten da adar eta enborrekin, zehetzen da eta lortzen da bezalako material fina. Eta zer egiten dugu, lurraren gainean, behin landareak landatutak, botatzen da gainetik eta geratzen da geruza bezala. Hor, nolabait, klimaren aldaketak leuntzen eta bestaldetik hezetasuna mantentzen. Bale, orduan izanen genuke dena prest landatzen hasteko. Hori da. Jo, egunen batean etorri beharko dugu landatzen. Astera? Nahi duzuenean, bai? Bai, laizzer gainean. Zu prest? Bale, etorriko gara, Oso ongi. Eskerrik asko, Mikel.
Gaurko saioan moskitoak eta intsektuak gure etxeetatik eta baita ere gure baratzetatik nola usatu ikasiko du modu oso errez batean. Badira usain landare batzuk, hain zuzen albakak adibidez eta geranioak, duten usain fuerteagatik moskito eta intsektuak usatzen dituztenak. Gure baratzatxoan, barazkien inguruan landare hauek landatu ezkero, gure barazkiek intsektuen eragin askoz gutxiago izango dute, ez dira horren beste gerturatuko. Eta gure etxeetan, lehioak udaran, freskoa sartu da, lehioak zabaldu, eta moskitoak eta beste euli eta intsektuak sartu ez ditezen, ohiko izaten da, balkoian, usain geranio bat jartzea, edo albaka landare bat jartzea. Usain geranioekin hasiko gera. Usain geranioak normalean lora oso txikiak izaten dituzte. Beren garrantzi ez da izaten loraren tamaina eta koloreagatik, baizik eta beraien ostoek gordetzen duten usain bereziagatik. Baxotea. Pena bada, telebistan bitartez, usaiak zuengana ez iristea. Limoi usaia izaten dute normalean, kasu hontan ostoak iletsuak ditu, eta honen usaia, piperminaren usain berdin-berdina. Pasada. Ikeragarria da. Badira geranio batzuk, inkluso kola errefreskoaren usainarekin garatu dituztenak. Eta tarteka, kasu hontan, hau da aurten lortu duten usain geranio bat, kasu hontan egin dana da usaia mantentzen du ostoak igual, baino loran tamaina handitu eginda, eta honek badu beste deigarritasun bat, ez? Lora txiki hauek apenas ez dute apaintzen, baino lora, tamainako lora handi hauek, estetikoki behintzat, badute ekarpen askoz gehiago besteek baino, ez? Eta aldi berean, funtzioa igual beteko dute, intsektuak eta moskitoak ez bertaratzea. Albakak dira, beste usain belar kopuru zabal bat baita ere funtzio berdina betetzen dutenak. Albaka variedade desberdinak daude, nik hemen erreixen lortu daitezken albaka varietateak dazkat, hau da, albaka normala, osto handikoa, hau da, albaka normala baino osto ertainekoa, badira beste batzuk osto oso txikidunak. Hau uste dala albakatai, hoxe. Eta sukaldaritza tailandesak erabiltzen duen albaka zoragarri bat. Hau da, albaka gorria, zaporea da albakaren berdina, baina ostoa ikusten zuen kolore gorria dula. Hau uste dala albaka kanela, oain esango izuet, fuera. Efectivamente, albaka kanela kutsu bat badun albaka bat, eta hau da, albaka guztietatik niri behintzat gehien gustatzen zaidana. Albaka limon. Honek dauka limoi puntu zoragarri bat, nik arraia jartze detenean askotan, gainetik olako ostotxo batzuk botatzen izkiot. Oso ondo da hori joakio. Albakak beroa behar dute. Ez bero hasi bitartean behintzat ez erosi albaka landareik hauek galdu egingo diralako. Bero asko behar dute eta gero baita ere kontu asko eduki behar da. Hezetasunarekin bai lurrean eta inguruan. Hauek egun euritsuak izan ditugu aurretik, oso hezetasuna handia egon da, lurrak baita ere hezetasuna gehiegi mantendu du eta ikusi horren ondorioz gertatu dana, askotan gertatzen dana. Landare hau adibidez, erabat usteldu egin da. Uste zuen nola lizuna, nola teatzen dian hor esporak, ez? Hau da beti ere hezetasuna gehiegi zelako, edo hotza jodiolako. Ikusi kasu honetan, nola zurtoina belztu egiten den, eta zurtoin belz puntu honetatik gorako landarea galdu egingo da. Berakoa mantendu daiteke, baino bestea galdu egingo da. Beraz, moztu egiten dugu, eta hau beti ere, eta kasu honetan ondo ikustea, prozesu guzia, nola dijoan, hau erabat galtzea baita ere. Kasu honetan lepoko enborra ontxoak eraginda, galdu eginda, eta hortaz, landare guzia badijoa. Hau gertatzen denean, ondo argitu, ustelak dauden arba horiek kendu, ontxoen esporak alik eta gutxien izan ditezen, eta kontuan izan. Espresarik eza euki albakak eskuratzeko garaian beroa egin behar du, eta lurra erabat lehor dagonean ureztatuko dugu. Bestela, egon dadila, lehorrean. Eta albakak, eta geranio usaindunak, usain geranioak balkoia jarri ezkero, edo gure barazkien frentean jarri ezkero,
moskitoak eta intsektuak beste historia bat izango dira. Hau izan da gaurkoz izan dugun guztia. Eta orain, 40 gradu egiten dituen momentu honetan, oporrak hartzeko momentua dela esanen dizuegu. Bai, oporretara goaz, baina abuztuaren 2an bueltan izanen gara. Ordura arte, ongi izan!